Ai, hau, moztu, que me siento fatal, que pobre. Nitzen super lotxagabia, de hecho. Egiten ditugunok gauza publikoak, beti egonen da zerbait edo norbait edo eginen duena horrekin zerbait zuri etzaizuna komeni. Denak balio denak balio duela zerbaitetako. Ez dakit lapurtzen. Ez dakizu lapurtzen? Ez dakit lapurtzen. Eta nik bera, egitan ez dut soportatzen. Soy como estaba un poco triste, pues erosi ditut Sonyen jela hauek, aber tokatzen zaidan nik nahi dudan, ez dakiz, Ez zaidu tokatzen, eta ematen gusto bat. Hanoi, Vietnam, y estoy temblando ahora mismo. Ai, kaixo, cariños! Bueno, hemenago, gonbidatu haitxeten berandu datorrela, baina gaurkoan gai superinteresgarria landuko dugu. Hitz egingo dugu auzolotxari buruz, cringeari buruz, hitz egingo dugu ridikula bat izateari buruz. Gaurko mandamentua izango da auzolotxa galduko duzu, edo ridikula bat izango zara. Ea zer dioen gonbidatuak, ez dakit. Baina orokorren uste dut bizitzan gehien askatzen gaituen gauza da ridikula bat izatea. Eta lotxarek ez izatea, eta izatea Teresa López Cerdán, eta igual ematea jendeak zer pentsatzen duen, eta joatea Disneylandera eta gastatzea 500 euren Funko Pops, eta zara askea. Edo agian ez. Ez que ez da... Mira, hemen dago. Pasa, guapa! Bueno, kaixo maitia, zer moduz? Hola, pues ongi, eta zu? Ongi, bani ere oso konten zu hemen egotagatik, eta dena perfecto. Dena perfecto. Eta gogoekin, zurekin hitz egiteko berriz ere. Zegoi. Jagon zara nire beste podcast batean, eta izan zen fantasia. Bai. Así que aurkoan ere, baino, hasi baino lehen, como egin bar dugu beti, aurkeztu zure burua, bai. Nor da Olaia Intziarte? Nor da? Nik erantzun bar du? Bai. Vale. Pues da persona bat... a ver, da persona bat. Perfecta. Eta punch. Eta egiten ditu gauzak. Bale. Ze gauzak egiten du la, kantatu, pixka bat, egiten du, de repente txiste batzu kontatu, eta gustatzen zaio egotea, pues, mendian hauntzekin jo que se. Que perfecta. Hola. Da como que me fascina, como Sara Jara Montana pixka bat, ez? Como da como... Ja, eran izan diate. Bizitza gustatzen zaio jendeak hori no sé erratea. qué, eta gero baten en plan, holtzara, superstar... Ja, osea, ez nahi zola sentitzen, baina egia da, de repente, gero, pues tipiko bideotan eta hola ikusten zula zure burua eta erraten duzu. Ke zirko, osea, nik uste dut, nire etxean ikusten hautenek, pues, igandetan pijaman edo arropakin rollo loiakin beteta gaurra todo esto natet dortzeko begiratu, da ber, zapatiletan loia nuen, rollo Erramon Martikorena. Perfecta. Zeitfesten, eta zeitfestez, gaztea sarietan, joan zenean hartzera gaztea saria behiorekin. Joan zen logiarekin? Ez dut ikusi. Bai, ai, hau, moztu, que me siento fatal, que pobre. Oye, que no pasa nada. Auzolotxari buruz egingo dugu, eta hori da perfecta izatea. Balenciagak saltzen ditu, zapatilla batzuk zikindeak, eta dena perfecta. Bai, nire irutzen zait ikonikoa. Neri ere. Vale. Gainera irutzen zait dela pixka bat, gertatzen ari zait orai Amaia Monterorekin itzuli dela holtzetara, eta me fascina, como que iriste momentu bat, nozaren izar bat, eta te la sude todo. Eta ateratzen zara holtzera, con un mono del Temu, de 1 euro, eta abesten duzu supergaizki, ze igual zaizu dena. De eta da como, nitza da punki, incluso. Da como, igual zaio dena, egon gara bueno, egon gara, ni ez porque me la pela, baina jende egon da 20 urte, en plan, itxaroten, Amaia Montero itzultzen da, no sé qué, y de repente egiten du, zirko hori, en plan, me la pela. A ver, ikusi dut 500.000 bideo, eta irakurri ditut komentario guztiak, eske komentario gainera gustatzen zaizkita inbertze, bereziki TikToken, horko edukia da superinteresgarria. Osea, bai, gustatzen zait movida hori. Eta jende da oso divertigarria gainera, como, nik abiez, a ver, eske gariz pixkat autopromo egiten ez, baina flop kultura egiten dugunean, ditzen da flop kultura, porque eske porrota, edo flopa, edo gaizki ateratzen denan zerbait, da askoz interesgarriagoa. Orduan, logiakin ateratzea holtzara, me parece increíble. Hombre, bai. Fascinante. Eske bai, osea, nik hori ikusten dut zerbait ikonikoa bezala, Total. Da como, igual zait hau dena. Karo. Ez, eta gainera, jode, dena dela zure parte bat, eta ni zer dakit, osea, pues igual balin baditut, azazkalak lurrakin baratzean ibilien aizelako, pues... Ez? Ba, horrekin, ez que dena perfecto, ez que igual ez dut astirik
eduki, gainera, Total. edo egoteko egiten manikura, ez dudala egin nire bizitzan, a todo esto. Ez, Inoiz. sekula. Ez manikura, ez pedikura, que circo sedentera utzi bakian. Nik pedikura ere ez. Pedikura ematen dit como... Sentiten ez como gaizki. Ikusi Ez, ez, nola den ez. como da como horre xerita en un sillón, hola, no sé qué, eta pertsona bat, en plan, agachadita. Nire da ditzen como... pizka bat kotxinada. Bai, eta como las durezas, no sé qué, en plan... Bai, no, iruditzen qué zait pizka horror. bat kotxinada, Bai. osea, bueno, yo que sé. Baina ez, gaina iruditzen zait, zerbait haunitz lotzen dudana feminidadeakin, eta iruditzen zait como too much feminine niretzat bezala, badakizu? Oh my God. Ui, ze Zer da zure gustatzen. relazioa feminitatearekin? Pues nago horretan, ego naiz rollo sorginetan eta horrela, eta beti alde femenino erraten, a ber, hau, remarituzu pizka bat bakeak. Ja. Nio nik ikitan rollo, jartzen zidaten soineko bat, hau, nire mari galdetzen dionak badaki egia dela, azten nintzen negarrez. Eta nire txikitako esaldi, ezagen noran, azpimarratuena eta azpimarragarriena zen naiz itxusia. Igual ze guapa ez itxusia. Baina itxusia sentitzen zinelako, edo Ez que ez dakit, como ez aldarrikatzen dut zinelako oroitzen. itxusia naiz. Ez dut uste edukitzea olako kontzientzia Baina igual rollo, hori, porque baina- lotzen zenuen edertasuna como hori feminitatearekin, eta como Baliteke, horrekin, eta horrela osea- como pues, itxusia naiz, en plan. Izaten alda. Qué fuerte. Bai, una movida, Eta gero orain, pues igual bai sentitzen naiz erosoago edo jostatzen aldut gehiago femeninago izatera edo ez, edo dena delakoa, baino gauzak, ja, Bai, gauzak. Eta ze fuerte den, como que guztiok izan dugu, como esperientzia bat feminitatearekin, mundu guztiak, rollo igual du ze Ja. genero bat, ze den alakoa, Mm. ze zuei bezoren negarrez, soinu jartzen zitutelako, eta ni negarrez etziatelako jartzen Claro, soinekoa. claro, Orduan da, eske- como, Bai. tio, mundu guztiak izan du, como, bidai bat, edo arroxa kolorarekin, edo feminitatearekin, Total, edo... bai, Es bai, fuerte. es Baina, fuerte. bueno, gaurkoan ez dugu horri buruz hitz egingo, hitz egin genezake. Baina hitz egingo dugu auzolotxari buruz. Vale. Zein da zure erlazioa auzolotxarekin? Niri auzolatxa da kontzeptu bat fastinatzen nagoena. Gustatzen zait pila bat, osea, bueno, ikusten ditut gauzak sentitzen dut auzolatxa, baino ezin dut utzi ikustetik. Badago punto bat zinetan hasten naizen eta hau ez da broma, igual tripako mina sartzen zait eta hasten naiz rollo erdi mareatzen. Eta erraten dut, igual, ja, ikustetik fuerte. programa hau, edo ikustetik eduki hau, dena Bai. delakoa. Edo rollo aurkitza TikToken pertsona bat, de repente como bere bideo guztiak ikuste, en plan, que circo, eta horrengoa, más circo, eta horrengoa, más circo todavía. Ezin gelditu. Ezin gelditu, Ja. total. Bai. Da como rabbit hole ditzen da, edo como bukle batean sartzen bai, zarela, en bai. plan, ezin zarela gelditu, eta Ja, batean da, ja, como, ja. goizeko ordu biak dira, eta eramat, 20 minuto, no, 20 minuto, que Bai, 20 minutu. Bi ordu ikusten. Atera zait bi aldiz el señor de... Irani, llevas mucho tiempo, Hori, ¿no? Sal a la total, calle, total. juego con tus amigos, Tani, con mis amigos. Gorrotu Utzi bideo bakiana. hori. Ematit kristoren amorrua bideo hori. Ematen dit lotxa gehiago, bideo hori, queda en plan hori, en plan, ay, llevas mucho tiempo, gainera, bideo bat titula a 144p, ez dela ikusten deus, como superpixela, hau, en plan, Ateratzen zaidan bakotxan egiten dut. Urrengoa, o sea, maricón, ya está. urrengoa. Pasar. Total. Bueno, ya está. Baina bai, cringe watchinga me encanta. Itz egingo dugu cringe watchingari aurrera bitzei margen nuen, baina jakatera duzun gaia, neri fastinatzen hauen zerbait da. Ze berriz itzulita esan dudana, como que interesatuta egiten hitza baino, como que sartzen naiz askoz gehiago gorroto dudan edukia ikustea, edo gorroto ez gorroto, pertsona ez da gorroto, da como zerbait sortzen didan edukia ikustea, ez denez como gustoko den edukia ikustea, porque gustoko den edukia ikustea, como que badut asko, no? Adibidez, pues yo que sé, Lady Gagaren bideoak edo True Crime edo no sé qué, Bai, como nahi bai. duanean badukat hori. Bai. Baina hor sartzen iztenan, como scrolleatzen, eta ateratzen zait, idani, adibidez, ezakit zagutzen duzun, Uf, ez... da marikita bat, da bueno, obsesionatuta Disneyekin, eta esken niri Disney adultsak. Bueno. Ja. Bueno, ni egon naiz Disneyland Parisen, Eta zer moduz? Pues ongi, No, osea... nire joango nahi, eta Eguberriak ziren, ezakitze, bueno, pues tipiko altabozak eguberritako kantekin, ezakitze, baina, claro, ikusten zunean 45 urteko bikote bat mini eta mikiren diademekin, les amo. balio dituztera bakotxa, pues seguramente 40 euro, Bai, lasoi asko. Da fuerte. irutzen zait barbaridade bat, eta ez dut soera ongi ulertzen. Baino, aldi berean, eske gustatzen zait. Eski gustatzen zait, eta niri ere moduren batean inbidia punto bat ematen dit. Porque pentsatzen dut, en plan, bua, ojalá olako lobotomia bat edukitzea. En plan, egotea como obsesionatuta Ja. Disneyki eta Funko Popekin, eta como hortan ibiltzea,
eta como zoriontsu izatea, porque genuinamente zoriontsuak diren plan, ai, banoa Plutoren sinadura lortzera. Pluto da gizon bat agona izerditak, ez da negra, rollo, noiz da nire deskansoa zigarro bat erretzeko edo bost. Eta jek super konten eskatzera sinadura bat, eta ja, badoaz etxera konten. Ja. Da, como, nik noiz bai lortuko dut zoriontasun hori. Ez que ez nago hain ziurre. Baina eske ezin da. Osea, No, ni meintzatari naiz bakiak egiten saiatzen horrekin. Tipo, gauza bat, ezin zara izan persona bat etzaren eske ezin duzu. Ja. Osea, ezin zara bizi hori desiatzen, porque da, pareta kontra bizitzea bezala, baldimazinen bezala sin bat, ezin duena gehiago avantzatu. Eske, ezin da, jazta, pues igual eduki bar dire depresioak de repente. Baina, bueno, osea, Disney adult batek ere bai eduki dezake depresio bat. Eta ziur bautela ere. Seguro. Baina uste dut, hor sartzen dela pixkat pringadak esat aipatzen duen hainbeste self-awareness edukitzea. Bai. Eta uste dut, como que, ni daukat, dauzkat bihotxo nire barruan. Alde batetik da, como, self-awareness edukitzea garrantzitsua da, como, en plan, jakiteko norzaren non zauden, eta, tio, pues, como, pixka bat, kokatu da egoteko, no, munduan, ez izateko, como, super delusional. Baina beste alde uste dut, como, que self-awaressak joitu digu bizitza. Batzutan mugatzen gaituela, ez? Kriston pila. Ja. Ez que self-awarenessa ze puntutara arte da, zuk zure burua zaintzeko eta bizka bat, ordenatzeko duzun jarrera bat edo dena delako bat, eta ze puntutara arte ere bai da gainerakoen begiak, osea, ez? Nik uste dut, guk uste duguna, baina haun nitzez gehiago ditugula gainontzekoen begiak gainean. Noski. Haun nitzez gehiago. Ni beti zaten rollo, igual jendak pentsatzen duena, no seke, baina ez. Ez da egia, ez da egia. Eta gero ere, como que segetzen naiz rollo, da como, no, oza, ni bakitza egiola mundu guztiari gustatuko nik egiten duena, edo ni neu ez diot mundu guztiari gustatuko. Baina beste alde da como, tio naiz people pleaser, eta nahi dut como mundu guztiak gustoko, ez gustoko, baina como, ongi tal, no seke, orduan, Bai, da, ariketa bat, bai, nire pasatzen zai gauza iguala, Pasatzen zai gauza iguala, eta batzutan pentsatzen dut, nahi nuke ikasi jendia bidaltzen, pues, atamar porsako gehiagotan. Total. Eta, edo izaten bordeago batzutan, edo, eske, badago jende inutil pila bat, kruzatzen zaiguna bizian, eta igual, bueno, pues olakotarako dire praktika interesgarriak. Bai. Baina kostatzen zaitere bai pila bat. Eta uste duzu pertsona ezaguna zarenez, are zailagoa dela, como, pues hori, borde izatea, edo jenderi izatea, en plan, amor, utzipakean, edo lo que sea. Nik ez dut igual aldaketarik nabaritu, igual ez ezaguna izatetik ezaguna izate bitarte hortan, nire bizitzeko jarreraldetik, baino bai, ez dakit, baino bai raiatzen naiz desentetan, pentsatzen ze pentsatu dute duenek, edo gaur agurtu nau ez hain ongi, pasatzen zaio zerbait erekin, ezakitze, eta beraz hau izan daiteke movida bat, porque naiz persona bat ezaguna kakotxartea behintzat, pues gure herritik iuntan, eta orduan solastuko da gehiago ontaz. Hori bai. Ja. Ja, horretzen dut, no? Como que igual baduzu, como movida bat, que igual ez da movida bat, baina zure buruan ja bada movida bat, eta diozu en plan, tu, es que igual hau, como, komentatuko da, hitz egingo da, como que igual aterako da, eta igual, incluso afektatu dezake, zakit nire irudia edo, lo que sea. Bai, horre bai raiatzen hau, eske pentsatzen ari naiz. Nire bihaz aipatu duzuna, como que hori persona bat igual ez dizu ongi agurtu edo, ez da inongi edo igual, sin más. Bai. Eta raiatzen zara, eta batzutan da, como que raiatzen naiz, eta Danielek izaten ditazkoten, en plan, baina ez durita importa esa persona, en plan, bagizu incluso nola hitzen den. Eta eskotan da, como, es que ni siquiera. Igual, ni siquiera quiero caerle bien, pertsona hori, es que exageratua, bai. Baina zaila da, como, baina nire ikusatzen zaite. Da zaila, zertaz persona horrek errepresentatzen duena, ez da persona hori, da zer representatzen duen emozionalki zuretako. Total. Eta incluso de repente persona horrek gorpuztu ditzazke hasta zure gurasoak. Eta hor dago mobidan ikuste, osea, da hori dena baina haun nitze sakonago. Ja, hori fuertea da. Karo. Bai, osea, traumatu rato guzian, jaiotzea. Total. Zubien gozten nuke noiz bai traumatur bideo bat horonozten adibidez? Ni de palo. Ingo banu. Nik ikusiko nuke bida. Bai, badakit baiet, baina eske ez nago pres baina neregatik, erraten dut ingo banu, zebertze depresioa, no cariño,
estoy bajando la dosis. Ja. Nik bere Baina- ginuen traumatur bat ez grabatua. Baina egin genuen gauza ariketa oso interesgarri bat, nire izpa susipusi duen Atelamanieta iruok, joan ginela, como urte batean zehar ez, iruron herrietara, Ah, joan ginen nahi Elizondora eta Albetera, eta Vale. egin genuen como, nik eginen traumaturra, eta gero harekin niri beren herrietan, eta izan zen como oso askatzailea, igual grabatzea eta publikatzea beste Karo, kontua da, evidentemente. eske hor uzten dituzu zure tripak mai Claro. gainean rollo. Ala, egin txistorrak. Ez, baina lagunekin egitea da como askatzailea, en plan. Eta Bai, kontatzea bai. askotan, altuan, esatea, como, inoiz dituzun kontatu gauzak, eta en plan, Bai. hemen gertatu zena, edo hemen no seke, edo hau gertatzen zitzaidan, eta... Bai, hori, edo inkluso konpartitzea gauzoiek bizitu izan dituzun jendeekin, ja bertze fase batean egonta, edo movida hauek, ez? Hori goi dago, nik uste. Bai. Baina, bai, traumatur izan daiteke bastante viaje, nik uste, osea... Zure igual esango too zenuke, much. zure traumaturra oro nozen herrian handiago izan dela, pues, igual beste pertsona batzuekin konparatuz, hau da, herri txiki batean bizitzeak eragin dezake, pues igual beste ezberdinak simplemente, no? Baina... Nik uste desberdin, bai. Eta gero, hauniz jende bada, pues igual ez zitu dena herri batean, baina gero joan da bizitzera bertze toki batera, eta hirian bizi edo bertze toki batean, pues ni zer dakit, 18 urte dituenetik. Baina ni herrian bizi naiz, osea, herritik kanpo bizitu naiz 3 urtez gehienez. Orduan, eske gehiena naiz eta herritik kanpo bizitza. pues bidaiatu pila bat edo bagazio Bai. nola ezakitzen bat. Pues osea, nahi dut, eske hor duzu zentroa eta hor muitzen da dena. Inoiz bizitzan zara hiri handi batean? Ez, hiri handi bat zer da, tipo Madrid edo lako igual zerbait. Bilbo, Iruña... Ah, bai, hiri batean. Iruñan eta... Ez, biziola Iruñan, hirian. Bai, Eta Bai, bera bai. nahiago zu herria. bai. Bai, Bai. Que fuerte. Osea, justo azken aldian bai nago pixka bat tonteatzen hiri batean bizitzeko idea horrekin bertze gabe badagolako pues, kulturalki bertze mugimendu bat eta bertze aukera batzuk eta azkenenik hartu barra dut kotxea denetarako eta Ja. minimo 45 minutuz dizkit kentzen inork, baino bai egon itzen, Osea, behiretzen alkilerrak eta hola, baina erra nuen. Ez que, claro, a ver. Hori beste kontu bat da, Ez. porque... Ez que, bueno, ez da bideragarria. Baino bai pentsatu nuen. Alde horretatik bai sumatze dutela faltan bizke bat, pues hoi ez, joango naiz, ni zer dakit, interpretazio klasetara, aste hartetan eta hortzegunetan, ezakit nor, osea, holako, antzerki eskola bat edo, ezakit. Bai. Ja, que egin dezakezu, baina dena da, pues edo Iruñera joatea, edo bertzerri batera joatea, eta Bai, a ber, beste movida bat da. bastanen ere bai badaudela gauzak eta badaude Bai, eski. ekintza interesgarriak eta dena, baina erreferitzen naizolako zerbait, pues ez dakit, mugimendu handiago bateri edo aukera, bueno, pues abaniko zabalago bateri. Eta herrian bizita, noiz gogoratzen duzu lehenengo aldiz sentitu zenuenean lotxa, edo rollo esatea, igual hau, edo ezin naiz guztiz ni izan hemen, edo kontu handia izan behar dut nola egiten dudan gauzak. Eske, Zer, a ber, eske txikitan niditzen, bueno, nera aitatxi eta amatxik bazuten ostatu bat. Eta hor, osea, ama ere bai agertzen, osea, itzen zen hor laguntzen, ez dakize, orduan, aurran itzelek, pues, ustut 6 urteak arte edo lau edo, osea, horre zitu naiz. Orduan, nitzen super lotxagabia, de hecho. Era nahi dut, azten nitzen igual kantatzen eta dantzan, edo pues, zauden tipiko pilotariak zela Mikel Goñiera, Wow. momentu hori, ezakitze, Wow. eta hor biltzen ziren ezakitze, eta orduan, pues, tipiko azten ziren, me cago en Dios, ezakitze, eta ni hori da itxusia, sartu aguan, ezakitze, rollo super lotxagabe. Perfecta, Bai. perfecta. Eta ez dakitze momentutan bihurtu nahi zen, hain, bueno, ze momentutan, pues, obviamente bizitzan zehar, baino super barruraka, izan ta, pues hori ez, txikitan, bizalakit kaka egiteko, banon pañala, eta jartzen nuen ostatu erdian, jartzen dituen sila batzuko laboro bilan, eta jartzen ditzen erdian kaka egitera, rollo. Ja, ez que ez A ber, dakit, bai da ez dakit. bizitza, guztiok, ni txikitan ere egiten nuen, como, familiari showak eta no seke, eta Bai, no seke, eta bai, gero bai. momentu bat, non, en plan, da normalen, osea, Ja. araua, ez, eta azkenan superviventziaren araua, ez, Ja. en plan, ridikula izatea, eta bainizukak bezala izatea, eta no Bai. seke, que por cierto, honen inguruan, ni behin,
joan nintzen, Oronozera, de hecho, komunioi batera, eta flipatu nuen, apaizak esaten ari zenarekin, porque zen rollo, porque somos un rebaño, y si te sales del rebaño, te mueres, y no sé qué, tan en plan, Hola, hola, baina nolari dago esaten. Nor zen apesa, a punto? Ustuz baietz, bai. Es que ya ez dago a punto. Joan zen bertze toki batera. Zergatik. Ez, pues vale, rollo, vale. ez dakit, ascensión de cura, ez dakit nola daien movida hori, baina. Bani flipatu Buah, a nuen. punto, menudo. Flipatu nuen, en plan, baina nolatan dago esaten aur batzuei, Ja. en plan. Bueno, gurik jartzen zizkigun exorcismoen bideoak, rollo, Perdón. ohartarazteko del demonio. Benetan. Bai, ez da broma. Eta bota gintuen dena, porque, ginen noen komunioa eta gero ginen monagilas, ez? Bai. Eta urrengo fasea da konfirmazioa egitea, Bai. ezakitze urtetan. Eta bota zigun, porque, errantzigun ez ginoela egingo, zertaz. Benetan. Bai, uste dut, ola izan Zea zen. brua, zenokatelako barrua. Bai, bueno, ez dakit, pues, bai, Que fuerte, nik egin nuen. egin zion konfirmaziona. Bai. Ja. A ber, zergatik jarria kamera batean hemen... A ber, poltergei. Bai, egin nuen ze... Ni berez, elbeten egin nuen jaunartza eta dena. Vale. Baina konfirmazioa egiten zen handiagoak ginean, rollo masai amazazpi urte. Vale. Baina burlatan aurreratu zuten, porque horretzenaz inork ez zuen egiten. Claro, eske hori da historia. Eta orden, 13 urterekin o 14 urterekin ja egin nuen en plan konfirmazioa burlatan. Eta izan zen como... Niri me encanta gaur egun. Hombre, bai, egin izana, osea, niri izana, monagila, izan zait fantasia bat, orain. Zenbat urte izan zinen edo goratzen duzu? Pues lau edo la. Wow, que fuerte. Igual gehi, ez dakit, eske ya, hasieran zen guai, zertaz ematen zizkizuten 3 euro, eta lehen 3 eurokin egiten zinon asteburua. Elbeten euro bat ematen ziguten. Ze miseria. Euro bat Es que ematen elbete, ziguten. bueno. Osea, 3 euro zen pasada bat lehen. Ez? Osea, erostal zinon bravo, erostal zinon, osea, ezakitzen bat eta gontxago minola. Eta orduan zen guai, tipo, kasi igual borrokatzen zinon izateagatik zu monagila meza hortan. Claro. Eta gero ya etzen hain guai. Ja. Gero ya, pues de repente, azten dizkizu titiak ateratzen eta hiletxo batzuk aluan, eta ya da como, nik ez du nahi, ezakitze. Eta ya ez da hain guai. Ja. Orduan, bueno. Baina egia da txikitan dela como fantasia. Niretzat bekizaten dut, izan ziren nire lehenengo soinekoak. Karo. Es que, karo, hori zen. Fantasia. Ze usaina bazuten, Que fuerte. Dios. Ja. Eta orokorren, ze usaina zagoen eliza batean, Bai. Como sakristian eta no se queda dagoen como giroa, niretzat oso jebia, da como aztertzekoa. Ja, neri irutzen zait energetikoki baduela movida bat, Bai. Eta, eske neri lasaitzen hau. Da fuertea Ja. hori, Osa, da lasaitzen hau, osa, como konektatzen Bai. por lo que sea. Ezaki den movida energetiko bat dagon materialana, dagon, pues, inciensoak ezakitze. Inciensoa oso handia da, normal oso hotza izaten da, Bai. oso isilik. Bai, hori, Ez da entzuten hartzuna dago. kanpoko deus, Ja. porque es que kanpoko soinuak ez dira entzuten. Karo. Gu behin ikasten genuenean arte historia, joan ginen Iruñako katedralera meditatzera. Eta izan zen, benetan, bizan egun duen gauzek fascinanteenetariko bat. Ja. Izan zen oso guai, hor katedralan denak meditatzen. Ja. Porque da, diozuna, dago giro bat, dago como... A ber, hortarako dago sortua, ez? Pixka bat ere, como... Karo. Espazio bat, como de lasaia, eta como de introspekzion, eta no seke... Ja. Que gero nire ustez perturbatu da, pixka bat, performancearekin eta showarekin, porque mezta ja bihurtu da una cosa, como que dirudi zumba klase bat, eta gora eta bera, eta como bai? ritu guztia. Bueno, ja. Bai. Berez ez da, como hortarako pentsatuta, como tal. Ja. Baina, bueno. Ja. Itzuli eta herrira, eta aipatu duzu, pues hori, oso kanporantz zinela, eta gero bihurtu zela pixkat barruragoa, baino barrurago zinen hontan ere, zuk erabaki zenuen abeslari izatea. Eta nola da, herri txiki batean, porque hiri batean ere, como, zaila izan dait, bueno, zaila ezakiten itza, baina batean esatea, abeslari izan nahi dut. Pasatzen zaitena da, ez dudala sobera garbi, erabaki kostientegia izan den hori. Zertaz, osea, ni beti bili naiz musikaren bueltan, eta
joan iz gauzak egiten, eta pues bai, guzantzizkizu batzuk, bertze batzuk, baino gutxiago zakitze, eta abeslaria izan nahi dut baino gehiago zen, nik uste dut nahi ditut behingoz egin nere kantuak. Zertaz beti nago gainontzekoenak jotzen edo akonpainatzen edo dena delakoa. Eta nik uste dut gehiago zela nahi dut erran nik nahi duten hori. Ez? Gehiago. Lehen da biziko lerroan egotearen movida guzti hau baino gehiago. Orduan, osea, horrek eman zuena da, bale, karo, eske jarri behar naiz lehenengo filan, eta egin behar dut nire izenean hau. Eta nik uste dut ekarri zidala, de repente, vertigo bat, zeren zuk egiten duzuna da nik uste dut autobabesaren alde edo, tipo, ez ari deus pasatzen, osea, nik egiten ditut nire gauzak, eta nire lana da, normala zurea den bezala, baina eskesta egia. Eta pues jendeak ikusten dut, orduan, herriko jendean non ikusten dut, pues telebistan ikusten dut, ETV-en, igual duela 2 urte terdiko movida baten ezakitze, eta ongi, edo ikusten zaitu Limbon. Que estres ikustea Limbon egin norbait, osea, bueno, claro. Eta orduan gauza hori, de repente dire, como, joder, claro, osea, bapatean, osea, nire aurretik herrian egon zen persona ezaguna zen Mikel Goñi. Orduan, pues bizitzeko, evidentemente, modu oso desberdina. Eta da movida bat. Da movida bat, eta uste dut ere dela como prozesu bat, ez? Hasten zarenean, como publikoa izaten, bai izan daiteke como que igual jendeak ez ulertzea, de igual jendeak como grazia egitea, o incluso en plan, que ridícula, que no sé qué, edo telebistan, no sé qué. Porque da como que askotan ere como aspiracionala denean zerbait, jendeari, como que imaginatu, persona bat izan nahi duela eduki sortzaia, eta ez da edukia sortzen, ez? Eta gero askorentzat da como, ¿quién se cree? No sé qué, da, no sé cuándo, o sea, como que ridícula, no sé qué. Eta gero niri gertatu zaita adibidez, como que, claro, da pixket como tal, no, baina, arrakasta bat, edo, bueno, lortzen duzuenan, pues yo que sé, lan bat egizatea, edo, no sé qué, como, validazio bat gutxienez, como que jendeak ja beste modu batean ikusten du. Eta nik hori bizitzen dut, draga egiten dudala onartzearekin. Jende asko zen como, o sea, el maricón este, ¿no? ¿Qué hace? Eta gero patan, como que ya, pues telebistan egiten dudanean lan, edo lo que sé, que es como, serioa da, en plan, Claro. Hori como, qué guai tu hijo, no sé, que nire gertatu zaitzak izuri gertatu zaitzun olako zerbait edo, nabaritu duzuela igual ja, espe bat edo, valorazio bat duzunean. Bai, oza, ni beti bilin naiz asteburuetan altagozak kargatzen eta zakitzetan, no? Eta ezagin ora, eta, no sé qué pereza, eta non egon zara jotzen, Malagan, ez nuke nahi ezakit, oza, eta gero de repente, oza, bueno, ikusten duzu, ez intentzio txar batetik baizik eta, bueno, ezakit, herrian benpin, neri erran izan didatena, familian eta hola, inkluso, aprobetxatu orain. Aprobetxatu orain gaztia zarela. Eta beraz, horrek, nik uste dut, atzean gordetzen duen mezua da, aprobetxatu orain, erokeri hauek egiteko, edo ergelkeri hauek egiteko, gero ia eginen dituzu, pues, gauza serioak, eta senteraz kabeza erraten dena, eta de repente, jendeak, etxean edo jendeak ikusten duenean, pues ez, hau, oza, serio daiela eta lan bat dela, pues igual bai bertze jarrera batekin edukitzen dituzu elkarrizketak edo dena delako, hori bai egia da. Eta igual epatzen duzun hau de aprobetxatu ere gaztea zarela, no seke, askotan ere erakusten duena da jendearen frustrazioa. Eta nire hori ditzen zet, askotan como penagarria de, bai. Tio, oza, eske, zuk ere egingo zenuke artearekin relazionatu dagoen zerbait, jo, que se bertze zerbait, eta da como que gizartean gaude, como hain, en plan, no sea ridícula, asenta la cabeza, eta egin bertuzu helduen gauzak, que da como, tío, jende dago frustratua. Eta jende guztuko litzai joke, pues, musika egitea, aunque sea una puta mierda, igual du, edo pintura egitea, edo lo que sea. Bai. Eta nire bat dit, como kristoren pena hori ikustea. Bai, nik ere ikasi dut pixket, ze beti izan dira esaldi bat aserratu nagoena desente, zetaz nire barreneko ego txikiak edo olaia txikiak, beti zen como, eskezuek ez dakizue nire nizela egiten karrera bat luzerako. Eta orain ikasi dut horrekin ez asertzen, porque badakit horren gibelian ze baden. Eta badakit edo intuitu dezaket edo
bueno, badakit nondik egin dezaken persona horrek, eta pixke bat, badakit kapa hori ikasi dut batzen, porque... Eske bertzenaz danek agarria gainera bizitzea, ez, aserroiekin eta... Pasako gara orai, limbori buruz hitz egiten. Pixka bat. Porque, claro, zoi batzen duzu, pixkat introvertia zarela, eta como espresatzeko moda dela zure musika, eta tal, baina bapaten erabakitzen duzu, nik ez duela inoiz espero, humorea egitea. Ja. Nola eta bapaten erabakitzen duzu? Pues es que zakit. Porque beste profil batzuk igual ikusi ezakezu, edo no seke, pues bueno, igual como tal, baina ez du bapaten erasaten duzu, humorea egingo dut, eta perfecta. A ver, osa, nik uste dut beti eduki dudala papera hau de ser como la graciosa. Eta baten joan ez deskubritzen ere bai, osa, igual, pues, lagun artean eta hola, pues igual, pues, nintzen, eta naiz egiten dituen imitazioak ongi, imitatut mundu guztia, ez da izto da genelo, bueno, ez zaitut imitatu, baina imitatzu jendea ongi, hori amaren gandik datorkit eta hoi ez, pues como, bai, la graciosa, bezala edo pixka bat, nik uste dut ibili dudala nire faceta hori, pues bertze gauza batzu konpensatzeko edo gordetzeko edo dena delakoa. Como, kartaz del. Bai. Eta, a ber, zerra nahi norekin. Bai, pues hoi, txikitan ere nizerdakit, guztan zitzaiten pila bat guazemank. Orduan nik ikasten dituen esketxak, buruz, eta badakizkit esketxak, badakizkit guazemankeko kantuen, letrak, haiek egiten zituzten versionak, ezakiz, eta orduan nire atxatzen izatea, neutizan Ángel Alkain, es que es sin más. Total. Eta limoren movida honekin, pues, ezakit, oza, hartzen ditzen igual, kontzertuetan eta hola, jendeak ere bai, nik soresten nuenean egiten zuela irri. Eta erraren, jodi, igual hemendik tiratu dezaket, eta jutzen zizaiten, pues, graziosoa. Eta komentatu zidatenen, nola, hasieran egon martzen primeranen bakarrik, eta hasieran primeran, markatu baino etzen inork ikusten, nik ikusten dut primeran, ikusi primeran. Nik ere. Baina, egia da, ikusten dut. Zintxaren pelikula guztia daude euskaraz, nik ikusten dut. Ez, be, iztartea. Ez. Bai. Orduan, eranen, bueno, primeranen, pues joaten naiz probatzen dut, egiten dut, eta ber, gero, de repente detemen jarri zuten, eta eranen, mierda. Baina, bueno, ja sartu naiz honetan. Eta gustatu zaidana da, ikustea berez umorea ze gauza zaila den. Osa, movida bat oso inteligentea. Eta ze kodigo manejatzen dituzten hortan aitzen direnek, eta dutzen zait pasada bat, osa, gustatzen zait joku hori eta gia da neri reto berriak eta hola gustatzen zaizkitela, gero me cago en todo, baina. Ez dakit. Baina guai da, eta diozuna, da como, niretzat da como challenge bat, osa, nik noiz bet ez dut humore egiten, baina noiz bet Danelek dauka La muerte la comedia, eta noiz bet joniz monologo bat edo egitea cualquier cosa, baina. Tal, eta da como sartze ariketa hortan de, vale, nola egiten da humorea, eta ikusten duzu, eta nik Danelekin ikusten dut asko, diozuna, badagoela, uste duguna, baina askoz teoria gehiago, de denborak nola izan behar diren, eta nola egin behar den como punchlinea, eta nola iritsi behar den humorea, nola humorea osea, como build, eraiki behar den zerbait den gero, pum, humor, osea, da como, wow, que fuerte, eta badago jendea oso naturalki ateratzen zaiona, niri, depende, baina ez da beste, baina da como, hori ikustea como niri bizitez fascinantea. Bai, eta ateratzen altzaizu naturalki, baina alere beti badaude oinarri batzuk, beti badago estruktura bat, badituzu hor zure kartak, ez dakitze, ez dakit, nik ikusten dutelaik, Danela adibidez, pensatzen dut, ze azkarra bere burmuina, baina eske ez da ari deusen gainetik, eske baditu oinarri batzuk oso... Ez dakit. Total. Uste hori ere gertatzen dela asko, gehien bat queer pertsonokin, dela, demora asko pastu dugu interneten. Erreferentzia pila bat. Total, bideo asko ikusi dugu jendeak nola egiten duen humorea, ikusi dugu pues, Drag Race, eta ikusi ditugu gauza asko TikToken eta YouTubeen, eta horrek como que laguntzen gaitu como teoria guzti hau moduren batean edo barrenatuta izaten, porque como que referentzia asko ditugu. Uste dut hori dela zerbait positiboa, zerbait fascinantea. Eta, uste dut ere, queer pertsonok, eta nik oseratzen dut queer pertsona, hori ez dut zergatik, queer pertsoni gertatzen zegu izatea las graciosas del grupo. Zegara, sentitzen dut, pertsona interesgarrienak.
kuadrilla, hor da nire teoria, kuadrilla batean, eta gaur egun gertatzen zait oraindik, queda como, ziseteroak dira, nahiko espargarriak. Ja. Eta da como, a ver, zisetero como konzeptu, Bai, da bai. sexualitatearen, baina da como konzeptu. Da como beste gauza batzuk baina como que oso normatiboak, oso tal, que igual jotzara kontatzera abeslaria zarela, edo travesti zarela, eta no seke, eta fascinatzen dute, o sea, zan fascinadas, eta kontatzen ditu zure bizitza, eta como, que fuerte, eta no seke, eta uste du txikitan, erabili izan dugula umorea eta ridikuloa, validazio bat lortzeko, baina eskere gure talentoa zen. Osa, ez dakit nola, ez dakit Bai. baina, pues hori, pues, igual zait, zu ni, soy una pringada, edo jedet, erabiltzen genuen umorea eta ridikulo hori, porque como que jendari barra egiten zion, eta orduan, como que onartuak izaten ginen, eta zerbait oso queerra. Claro, total. Gertatu zaigu queer pertsona askori, eta gero hori eraman dezakegu, pues, umorea egitera, edo jo que Bai, karo. Ez dit como esperientzia universal bat, kasi. Karo, bai, eskegia da. Zertaz, eske humorea egitea ez da kodigo bera, adibidez, kantatzearen kodigo bera ez da, ez? Osea... Da, osea, ez dakit, zugan sortzen baldin badut irri egitea, ez? Eske hori da dagoen erantzunik positiboena, Total. ez? Total. Porque, karo, igual kantatzen dizut, ez dakit, Paulina Rubio, eta egingo zuzeo. Ja, baitut bideo kantatzen biurtekin, y yo sigo aquí esperándote. Ai, behar dut bideo Pasako hori. dizut. Bai, jarriko dugu hemen pantailan. Vale. Eta karo, pues, ze ongi ez dakize postori zure merienda. Bai. Baino eske irria da bertze gauza bat. Pertsona bat, oza, lortzea pertsona bat irri egitea, da, diozuna, da como trofeorik handiena. Bai. Hori ez da erresa. Ez da erresa. Hori lortzea da como Bai. lo que he conseguido. Bai. Eta orduan, Bueno, iztez, txikitan edo gaztetan edo erabili izan dugu hori, onartuak izateko. Ja. Eta uste dut, ze gainera queer pertsonak bai dugu como, a ver, orokortzea da, no seke baina, como buru oso azkarra, como referentzia batzuk bien esok ez dituena, eta orduan da, como que jenderi grazia egiten dio, edo, gauza simplena. Ni txikitan eta bitut argazkiak bidaliko dizut gero sartzeko hor pantailan, nik egiten nien klasekoei eguraldia peluka batekin. Eta jartzen nuen peluka eta egiten nien como la chica del tiempo, eta modu guztia me da de la risa, eta da como, Zure momentua. bai, eta txikitatik ulertzen duzu dela hain erresa, Claro. peluka bat jartzea eta jendari grazia egitea, eta Bai. como onartua izateak, eta como, aha, hain erresa zen. Ja. Fascinante, Bai. iruditzen zait. Bai, bada. Eta gustatzen zait, como ikusteak hori, como humorean, gero eta queerientzate gehiago garen, porque da como benetazko humorea, porque ahora iristen gara al otro punto dela gizon heterosexualak egiten crowdwork de ¿cómo te llamas? ¿Y a qué te dedicas? Itzuliko gara cringe watchinera. Eske ezin dut gehiago. Tu, ekine. ese jartzen dit, osea, Hain hori bai- gaizki duritzen zait jende batek kobratzea horregatik. Total. Eske duritzen zait super gaizki. Eta ingaizki iruditzen zait, como que jendearen, gizonen, mediokridadea, hainbeste txalotzen den, Exagerazio Tu! da, ni sentitzen dut, hau ez da adibide honena, baina gertzen zait asko bronkanorekin, nire bronkanoak ez egiten Ai, puta ja. grazia, dago hor, como super... Super eroso eta ja ez naiz esforzatzen deus. Bai, gainera, eta nire osea. zit grezia putarik egiten, eta da como, jendea, le encanta, ok, baina gero ja, itzulita monologuetara, en plan, estos que son de hori de, ay, ¿a qué te dedicas? ¿Y con quién vienes? Es tu amigo, y os habéis liado, todo el mundo meados de la risa, tú... Osa bat, ez da grazioso. Ez da Ez que ez dakit nola esplikatu, ez da Ez da grazioso. graziosoa. Baina nigo gartzen dut txikitan, ikusta, bueno, txikitan edo, gaztetan edo, lo que sea, ikusta como monologoak, eta telebistan edo, lo que sea. Bai, eta bai. esatea, Boa, horreko horretarazten hau, el club del chiste zegoenean, dela, bueno, cringe watching. Baino nik estudiatzen dituen txisteak urrengo egunen eskolan lagunei kontatzeko. Benetan. Qué pobre. Da la cosa más queer del mundo. Bai, qué pobre. Prestatzea, en plan, mañana tengo que ser graciosa. En Bai, plan, Ostia, qué horror. Bai. Nigo goratzen dut, ez dakizte programa zen, 4 edo ematen zela, como rollo Florentino Fernández, el monaguillo, como lo peor de lo peor, eta zen cringe watching ya, porque zen como, da, istirbu bat ikustea bezala, en plan, ezin Ja, iratzeari ja. Eta zen como, egongela bat, como horrela makurtua, no sé qué, eta como,
Te irristatzen zirela Bai. eta hola. Bueno. Wow. Ez que Espainiar estatuan gainera egiten dire olako gauza amerikanizatu kutreki Total. estatu batu kopiatuak. Bueno, Euskal Herrian ere bai, Bai, Atzu ikusi bai. nuen Camp Rock bat, cringe viewin ere bai. Camp Rock bat ikusi nuen She's atzo. so good. Espainolez, baina, bueno, bai. imaginatzen dut estena hori inglesez, evidentemente. Bai. Eta pensatu nuen, joder, eske guazen pelikula, osea, unitz errantzen hartu zela High School Musicaletik, baina Camp Rock batetik ere bai hartua dago, bai. pues hori gaiztuaren paper egiten duena, kasu honetan dela emakume bat, amarekin duen harremana, ez dakiz, eta hori guazenen ere pasatzen da, hilea hola duenakin, ez dakitze. Perfecto. Gainera da, como, niri me encanta Euskal Herrian egiten de, bueno, Euskal Herrian edo egoatzen doan, baina hartzen dira, pues, erreferentzia estatu batuar bat, eta como que saiatzen dira umore hori replikatzen Ja. euskaraz edo lo que sea, eta da como... Bai. Gainera, karo, egin behar da, como euskara egokia, no seke, eta horan da, como, kaikualakoan, egin duzu hori, eta da, como... Era como, zapuztu duzu gehiago, osea, ez dakit nola esplikatu. Total. Baina bai, humorezko showak niretzat dira como... munduan top 3 gortatzen dituan egoerak. Ja. Gizonen monologo bat ikustea, que bueno, Bereziki emakume gogorra batzen da. ere da como, wow. Baina, Ez que- orokorrean dauka como bertze punto bat. Nik uste dut pasatu dena unitz emakume monologista batzuekin eta hola, adibidez, Enar Alvarez eta hola dela. Karo, momentu batean oso beharrezkoa zen diskurso bat jartzen zutela mai gainean, eta badire pila bat, tipo, hori gastatzen jarraitzen dutenak, eta ja, uste dut bertzen momentu batean gaudela, eta Total. hola, ez, tipo, emakumeok ere bai jotzen dugu larrua, Ja. pito, Ja. consolador, ez dakizet. Bueno, ja, ez dakit. Nire lagun honetan ere satisfyerra. Bueno, ja, osea, ez da... Pizka bat 2006 Bai, hori da. eta gauza hauek. Hori da. A ber, bueno, nahiago dut hori... Total. Nahiago dut Hori hori... izan behar nun. Nahiago dut- Pavo de turno Total. de esto, Osea, hori argi gaitu dadila baina. Porque, claro, gauza bat da, como que... Igual, humore feminista bat gelditu da askotan igual, como gelditua, eta igual ez dugu como evoluzionatu gaur egun dugun como beste kontekstu bati, bai eske gizonen humorea gelditu da, Bueno, ja. 7 urte, Bai, 20 bai. urte lehenago, esan Hombre, edo bai, eske hori ja, ez dut planteatzen ere. Ez. Baina bai, crowdworking hau, orai jarri dela oso modan, niri ematen dit, baina... Pero todos mis males, Ja. Gainera uste dut, eta berriz ere esango dut, hau nire iritzia da, dela pixka bat berriz ere queer cultural appropriation, porque hau da travestiek, estatu batuetan, eta bueno, hemen ere, bizitza guztian egin duten umore bat, Ja. como que publikoarekin sartzea eta no seke, eta Bianca del Rio hori ordaintzen zaio dirua, jendea iraintzeko Ja. hortza gainean. Ja. Eta orain heterosexualek erabaki dute, que grazio de las travestis, egingo dut nik ere, grazia putarik gabe, super gaizki, eta da como, claro, jendeak ez du inoiz hori ikusi, ez travesti batean ez inorengan, eta horren da Ja. como, que graciosos, baina eske ez da. Ez da. Eta hori utzi barra zaien ikuste dut argi, Osea, ezin gara joan show horietara, aski da. Total, bitzilor gara berriz ere plantatzera zer kontsumitzen dugun eta nola kontsumitzen dugun. Bai. Porque eske... Bai. A ber, batzutan ere bai hor nik uste dut biltzen direla pila bat kulpa, ez dakit, pos nik sentitu izan dut kulpa egotegatik. Amargatua ikusten zerbait super placenta, ikusten La Isla de las Tentaciones, Ulertzen ez? zait, Eta orduan nik ere. baduzu, ahots bat hemen erraten dizuna, egin zerbait, Ja. ez? Eta hau gaizki Bueno, dago, pues batzutan ere bai kulpa horiek, hombre, aski da, nahiko gogorra da bizitza utzi Total. 2 ordu egoten encefalograma plano moduan Total. eta... Eta gero ere uste dut, como que gubiok La Isla ikusteko modua, edo beste beste batzuk La Isla ikusteko modua, zerina dela. Bai, karo bai ez. ez. sentir culpables. Ni bai sentitzen ez culpable gauza batekin, eta iritsi naiz, osea, orai, guazen gai hortara. A ver, adibide konkretu bat jarriko dizut. Soy una pringadak egiten dio bideo bat Teresa López Cerdani. Bai, ikusi Vale. dut osorik. Nik ere. Ze bideo ona. Bai. Eski liburua. Bueno. Bai. Es que como que mugitzen dit zerbait barruan. Bai. Ez bautzu ezagutzen Teresa López Cerdan da, como
tiktoker, aktore, humoregile bat, egiten dituna bideoak saretarako, eta liburuak idatzi, eta eske bere liburua da. Pues pixka bat epatzen genuen... Baitu diru uste dute, eta idazten bertze bat. Eta nik sartu bitutenak uzkitik, ez irakurrita, baina bai norbete komentatzen badu. Porque hori irakurtza pereza. Baina, zena pinga komentatzen badu, tendriak aberestu, eske me encanta momentu hori. Vale. Baino, ez dakiz zure gertatzen zaizun, como que momentu batean esaten duzu, tio, hau gaizki dago moduren batean. Porque Teresa López Zerdan da pertsona bat ez dira inori minik egiten du bero krintxa, dena perfecto, go for it, egin ezazu zurea, baina gero bestalde da como, a ver, nola komentatzen duen soina pringadak, da oso zaila benetan, Bai, da zaila eta pasatzen zait niri ere bai hori, baina nik uste dut iritsi beharra garela pensatzera punto batean, a ber, egiten ditugunok gauza publikoak, pos hori, osa erran edut da, erraten bezala erdaraz etxarte a los lobos. Orduan, beti egonen da zerbait edo norbait edo eginen duena horrekin zerbait zuri etzaizuna komeni. Nik uste dut, eta ez du nahi jarri sobera psikologia merke moduan, baino denak balio denak balio duela zerbaitetako. Bai. Eta gure onerako ere bai, ibili dezakegula. Bai. Orduan, Teresak zer egin zuen adibidez, Soy una pringadaren bideo horrekin, uste dut, story batean etiketatu ziola, bera ordenadorean urrengo liburu idazten, eta pringadak konbartitu zuen, ezakitze, bai. Ibili zuen bere onerako, bai. eta poste inteligentea ere bai, ez? Bai, eski uste dut, como que, asko zobe da, como, ez asarretzea eta momentu txar batera matea, eta como que gaizki pasatzea, ze egin dizute bideo bat, asko zobe da, como, eta gainera como justifikatzea, como, ez egin diate bideo bat, eta hau ez da egia, edo salud mental, edo no seke, tio, esaten duzuna, aprobetxatu, soina pringadak egin dizu bideo bat, en plan, vale, soina pringadak egin dizu bideo bat, aprobetxatu. Claro, ulertzen dut batzutan zaila dela, baino, ostras, ematen badiozu buelta bat batzutan izan daiteke estrategia bat, kristona, Bai. Igual, eta kasuntan erabili du, Teresak eske. Eta gero gainero uste dut, como que, bideo ez da hain iraingarria, ez da, como amalas nire ustez. Ez zitzaiten iduritu bat ere, egin ditu bertze batzuk, egiten direnak iraingarriak, eta ez zituritzen kasua denik. Adibidez, jota bere rojo. Ez que, bai. Baina gainera, eske soina pringado oso azkarra da, eta como que, badaki noiz irain behar duen, porque jota bere rojo merezi du. Bai. Eta, Teresa López Zerdan, pues bazten komentatzera, cringe watching egitela elkarrekin, guazen bere liburu elkarrekin irakurtzera, baina como que no se mete zuzenean berarekin, hori da. Eta hori dutzen zai superrongi. Bai, niri ere, edo uste dut cringe watchinga hori dela. Nik ikusten ditudan pertsona guzti hauek, TikToken, edo lo que sea, eta como que sortzen dit zerbait barruan, baina ez ditut gorroto, eta ez nuke egingo como zuzenan zerbait, edo komentatu en plan, eres lo peor, no sé, como que, Ez. Da como que ikustea, eta... Ez, eskertzen duzu ere bai alde batera, ez? Pues egin dit kompainia bat, eta de repente orain, pues bueno. Eta gero uste dut ere, como que, ulertu behar dugu, gu izango garela ere norbaiten cringe watchinga. Bai, seguro, bira, nik goizero jartzen dut youtuber bat eta tiktoker bat eta ezakitze egiten dituena blogak, eta nik bera egiten ez dut soportatzen, baina goizero jartzen ditut bere bideoak, pues daudelako ongi editatuak ezakitze, sobrazen du pizket bajo ezakitze, eta goizean ere kafe hartu bitartean iruditzen zait ongi, mekae fatal, eta da, errepresentatzen du gaizki iruditzen zaidan guzia. Baina, ez dakit. Ke kuriosidad, gero esan norden. Bai, errango dizut. Nik adibidez, eta nik esango dituzenak. Nik adibidez, badago, como, Gersank ditzen da, egiten dituela como humorizko bideoak eta no seke marikita bat. Bai. Ikusi dut bere blog guztiak, eta no le soporto. Ez berariz bere bikoteri. Baina da, como que ematen dit, una paz hori ikustea, gero, aipatuko dut ere, eske hau me encanta. Nerea zen Alex Gibert. Ez hau zizu. Bai. Da, como consumista máxima, kapitalismoaren
ondorio paziente zero. Begira ez doka jarrita, James Cafecito. Mi todo James Cafecito. Es que... Le amo. Eta gero badago pertsona hau zoragarria, brillo de gema ditzen da. Eta hai... Publizitatik ez dugu egingo. Baina egiten ditu bideo hauek como rollo. Abro las nuevas Disney Dorables. Me encanta. Dani etzat ruido blanco. Gainera, eske da YouTube, lehenagoko YouTube hori ez. Total, irekiko ditut paketito hauek sorpresa de Disney, ea tokatzen zaidan Pocahontas. Ja. Me encanta. Eta etzaio tokatuko. Hori pasatzen zen pila bat Sonia Angelekin. Total. Eske Alex Gibertonek adiz egiten zuen, eta egiten du ez. Voy a ir a no sé qué, y me voy a comprar un no sé cuántos porque me lo merezco. Entonces hoy como estaba un poco triste, pues erosi ditut Sonia Angel hauek, a ver tokatzen zaidan nik nahi dudan, ez dakiz, Ez zaio tokatzen, eta ematen gusto bat. Como, a la toma guapa. Total. Eta gero badago jendak, ja, como sartu da bukle honetan de edukia sortzea, gauztak irekitzen, eta nire galdera da, nondik ateratzen duten bertze diru? Barkatu, eta zema viaje iten duzten kontenedoretara? Sei dutzen zai? Hori fuertea. Ni bakarrik horregatik, eske zingo nuke hori kudeatu. Total. Ke pereza, eta ben kartona, eta gero ezakitz eta utzi zure direkzio duten papera. Ke pereza. Baina me encanta. Eta gainera, batzutan incluso ikustea edukia, generalmente ez zedan interesatzen. Rollo, nola kamperizatzen dute kotxe bat. Nire biztan inoiz kamperizatuko kotxea. Baina, me lo meto por el culo, da como... Ja. Oh, wow. Ja. Neri gauza horiek igual ja formatu txikiagoan. Bai, TikTok, hori YouTubeen ez. TikToken ere como cringe watching bat egiten dut. Como que eduki ona da, nik ez dut esaten ez, baina cringe watching da egizat. Bada Euskal Herrian bi mutil, egiten duztena bideo batzuk, que hori como, ezagutzen duzu el Wii Party. Bai. Eta egiten dute como, gaur joango gara herri batera, eta botatzen dute un dado, eta egiten dira herri batera, eta egiten dute como... Ez dut ezagutzen. Gero geneko izkizuneko fantasia, como eduki ona, eta ongi grabatu eta dena, baina nire ematen dit, como... Ja, zaudela pixka bat... Bi gizon imitatzen el Wii Party, ematen dit, como... Todo. Ja. Que berriz diot, como que guai, baina... Ez que dena ongi ezen zait. Bai. Hora intziarte, konta idazu, ze cringe watching egiten duzu, ze kanal, ze pertsona da gomendatzen duzu? A ber, ezin ditut erran, pila bat. Osa, nik ikusten ditudan horietatik, haunitz ezin ditudan erran. Ze publiko kiesate igual, como... Osa, Euskal Herriko gauzak direlako, eta Euskal Herriko jendeak, eta edo dena delako. Hori da. Ala ere, disclaimer, cringe watchinga, ez da askotan, como... Osa, nik baloratzen dut eduki hori. Hombre. Ez da como eduki txarra edo... Ez da eduki txarra, ez dut zenai geizki egiten ari zara. Ez, ne ematen dizkin dene momentuak. Claro. Eta eskertzen da pila bat. Eta gu izango gara norbaiten cringe watchinga? Seguro. Fijo. Baina ongi dago. Ongi dago, totalmente. Ongi dago, eta hori ez da bakarrik. Zerra nahi dut, persona bat dena zure irikoa edo zure herrikoa dena delakoa, ere bai izan daiteke zure cringe watchingaren protagonista. Totalmente. Totalmente. Ez? Totalmente. Ongi dago. Dena da Netflix azkenean eta dena da gezurra. Hori da. Eta ulertzea como que hori izkidak da como kontzeptu bat cringe watchinga, da como pues egotea baian TikToka ikusten edo danelekin eta TikToka ikusten eta sartzea bukle hauetan eta como que te de toda la vida eta komentatzea en plan, que ridículo, nola esango du hori, no sé qué. Eta espero dut norbaitek esatea en plan, nire podcasta ikusten, o flopkultura ikusten, edo dena delako ikusten, eta que ridícula, ¿cómo va a decir eso? Ja. Espero dut hori gertatzen. Pues bai, claro, bai, eski gainera bira, pasaden egunean, amari erran behar nion, baino isildu nintzen, baina ikusi genuen kontzertu bat, eta, a ber, pues pasatu ziren gauza batzuk, pues tipiko direnak aukeraketa estetikoak, ez? Pues... de repente ahotsa saturatzea pila bat, ezakitze olako gauzak, eta nire mazagon como, pues hori ze gustatu sobera, eta jarri banitzen rollo pedante, eta erranoen egon isilik. Baina erramanean, ama, jende bat egiten dituena gauzak, gustagarriak diren arrato guzia, ez dire artista dire saltzaile honak. Eta artista dire inkomodatzen da heltzen aldirenak segunduren batean, porque velan por tu transformación. Total. Ez? Eske... Eta ezin zen artista izan itxita al zirkulo ridikulo bat izan gabe.
momenturen batean. Claro. Izan barzara ridikula. Ridikulo, bai, eske Baina ridikula zerbait, zentzu osea, honean, en plan, muitzeko zerbait. Hori, Bai. como zerbait jendea ez du espero deinari zaio gustatuko, edo barre egingo du incluso, Bai. edo igual be gustatuko zaio, baina da Edo como... zaila ikusteko, Total. edo egiten dizula, ze muitzen zaizu, pues, fijatu hortan. Eske ez da Total. persona hori da, egin dizuna. Total. Eta gero, da como kaskotan, lotxe maten digu gauza bat, como, imaginatu, kalean lurrera erortzea, eta como, qué vergüenza, que no sé qué, cuando da como, me parece lo más, hori Ja. egitea. Porque da más ridícula, esatea, goizeko bortzen eslatzen zarela, enpresa bat sortzeko. Hori bai da ridícula. Hori bai da Eta ez ridikuloa. como, que se te note, que zikin duzuko la regla. Pues Ja. eres perfecta, cariño, porque bauzu la regla, zikin duzuko la regla. Ya está. Bai, Ez, oza, me explico, aurrekoan como... eroren izen eszenatokian sila utxita. Sí, hautsi zen. Bai, Barcelona nitzen jotzen gitarra, eta nitzen jarrita sila batean, eta sila hori hautsi zen, eta hori nitzen ipurdiz lurrera nire gitarrakin. Ze divertigarria. Bai. Gaizki pasatzen nuen. Ez, osea, gehitu nitzen xokeatua, eta ara nuen, bueno, pues, trauma bat gehiago, gauen guatzera sartzen izen momentuan, okurrituko zaidala, egingo du 2008, 2016, 2015, momentu hau, pues, Ya está. perfecto, me parece bien. Baina ez dizu como... Nire ez fascinantea, iretsi naizela momentu batera, non... Ez, oza, bai, igual gauean izango da como, que ridikula. Zenidea bez, duela gutxi aske jaialdia egin zenean, Bai. ireki genuen pasarela bat, hasi nintzen ni pasarela eta lurrera bota nintzen mundu guztiaren aurrean. Eta orain da como, que mal, bai ez non gaizki pasa. Ja. Bai, baina bestalde zen como, esto es lo más. Ja, Esto es es lo que más. bai, O sea, es hau que da lo bada, más. bada. Qué divertida. Bai. Eta nik uste dara norbait, como, hori egiten, ridikulo egiten, en plan, pues hori delako, edo zerbait gaizketera zaberako, edo egin delako un gallo, Amaia Montero ikusten dut, eta da como, perfecta. O sea, es que me encanta, hau. Me encanta. Eta Ja. iriste a punto ontara, ni askatu nau kriston pila. Ja, Ridikulo. ja. Eta nik asko ikasi dut Samantha Hudsonetik, ez? Ridikuloa egitea, eta como, kentzea zure buruari, pixu hori, a ber, guztiz ez dut kendu, Osa, eta zeniezkoa da, ni ustez guztiz kentzea. Baino bai, permititzea zure buruari, ridikulo bat izatea, zentzu honetan, edo gaizki egitea gauzak, edo gaizki ateratzea zerbait, eta gaizki ez pasatzea, da como, guztiz askatzaia. Bai, ematen du bakez sentsazio bat, osea, eta gainera, pentsatzen, adibidez, ni behin, aitzen itzen herrikiroletan, ez? Eta nik Perfecto. eramaten nuen zakua. Vale. Pues tipiko frontoiari buelta bat zakuakin, pasata. Bueno. Eta ginen uste dut Berriozarren, justatzen, gu ginen, pues hoi, bastango talde bat, eta ginen Berriozarreko enkontra. Eta ni lehenengo bueltan, erori nintzen frontoian mundu guzian entzinean, tipo joan zitzaizkiten hankak, eta erori nintzen ere zakuakin. Hartu nuen segitu nezakiz, eta oide irudi bat, persegitzen hauena, beti adibidez, tipo, zelo, txano erori nintzen 13 urtekin Berriozarko Bai. frontoran entzinean. Eta seguro geroztik pasatzen zaizkidala, olako pila bat, Edo okerragoa. zirko edo okerragoa, pues erortzi eszenotokian zekite, baina nau perturbatzen. Total. Eta hori da, garapenaren seinale. Total. Bai. Total. Eta da benetan askatzaia, eta, como disfrutatzeko beste modu batean. Bai. Edo, jo que sé, nire nahi bezen como peluka ongi jarrita daukat, edo la pestaña, edo no sé qué. Ja. Eta hori da como, en plan, travestia naiz. En plan, Ja. llevo peluka. Karo. Nabaritzen mazait, edo lortzen mazait, Claro, es que travestia naiz. Bai, Es que da como exactamente. parte de. Bai. Horren da como, nirtza izan da eskatzaia. Sin más, itzulita orduan, gomendioren bat, cringe watching egiteko, A ber, konturen bat, edo norbait, eta la llama bat jolasera. nik ikusten ditut desente, pues persona kontatzen dituztenak gauzak hain seme alabenak argi eta garbi ez direnak egia, osea, mami de tres. Mami de tres. La chica bona, ez dakitzen. Se ha mencionado. Osea, igual kontatzen dela, pues nire 3 urteko semeak komentatu nau nola bera amets batean eduki duen, bueno, amestu duela ez dakitzerekin, eta orain galdetzen dit, aber zergatik den bera eta nire arteko harremana horrelakoa, eta ez, 3 urte ditu da gezurra. ziudela Osea, bakarren nahi gezurra. duzu solastu ontaz. Bai. Eta iruditzen zait fantasia bat hori ez, nola hartuko duen telefona eta begiratuko izut begitala, porque nire telefonoa dire zure begiak, Bai. eta errango izut gezurra hau, Total. sin pestañear erraten dena. Hori, eda adibidez, Mami de Tresek egiten du,
Eta berriz diot ez dago gaizkietan, inkluso norbait igual balio dio, baina hori bera negarez, en plan, eske nire alabak guzti du agenda etxean, eta ez dakit eraman behar dio dan agenda, edo ez, en plan, bere arazoak konpontu behar ditu dan, edo ez, eta como... Cariño, ja. Osa, alde batetik, bueno, pues, boratzuz partekatzea eta norbait lagunduko dio, baina bestalde, bera etxean negarez esaten du, iPhone, kamera, vídeo, grabar. Eske nire alabak guzti du agenda. Da pasada bat hori, Wow, fuerte. Osa, bihurtu da Black Mirror dena, da exagerazio bat. Total. Bai. Eta baloratzen dute jendeak, como osardi hori egitea, ojalá nik ere osardi hori edukitzea, grabatzeko negarrez esaten, tu me ha pasado esto, eta no seke, eta gaizkinago, Ja. kezka daukat, edo lo que sea. Ja. Baina bestalde ematen dit, como hori en plan, planteatzea, mami de tres beretxean, en plan, zakit agenda eraman edo ez, grabatuko dutea, zer dioten nire jarraitzaileek. Ja. Pena. Eta Didi, Didi ere bai, Maridin, ez dakit zer. Maridin, Ez dakit nola da izena duen Maridinek, ez dakit importa, Ez da dakit Maridin. importa, ez dakit importa. Eta rato guztian justifikatzen nola Maridin eta berak duten ezakit harreman bat super ekitatibo, ezakit, hori uste dut divorziatu direla, ustegitan eske perfecta. Perfectas. Eta, bueno, mami de tresen, get ready with me. Ja, ze pasada, Terraten zuen, bueno, eske nere senarrak erran dit, ematen diola lotxa nerekin etortzea. Normal! Ke circo. Ke circo. Go for it, jantzine duzu bezala, noski baiet. A tope, baina, ostras. Bueno, gomendio honekin, pasako gara jolasera. Que hauria un poco cringe, en plan, podcastetan egiten, en plan, orai jolas, bukatzeko, en plan. Baina, batzen ere basarkatu behar da cringe eta, como, gustatzen izan gauzak egin behar dira ere, así que, perfecto. Bai, edukia sortzen, ezakit zer. Vale, jolasa da zer nahiago zenuke gertatzea, vale? Izango dira como egoera lotxagarriak, ez dira lotxagarriak, go for it, izan ridikulak. Egon de fiesta como super konteneter hori lurrera eta dena perfecto. Baina, eazten nahiago zuen gertatzea. Vale. Juergan zaude, eta botatzen duzu puzker bat eta mundu guztiak entzuten du, eta usaintzen du. Badakite zu izan zaren. Vale. Edo, juergan zaude, dantzan, eta bapatan praka apurten zaizu, rausp, kulo ala aire. Zer nahiago zu? Puzkerrana, eguneko egun. Ez? Da momentu bat, irentziko dut momentu hau, jazta. Hori. Gainera da como dignitatearekin eramaten plan, ui, se me escapa. Bai, eske gainean puzkerrekin dut super harreman sanoa, beti abisatzen dut, botako dut puzkerra, bale, usaintzen badu ni naiz, ez dakitze, osea, bai, ez dilo txarik ematen. Niri me cuesta, Ni abiz danelekin, evidentemente ez. Hombre, ya. Ez dugu izan, como, la barrera del pedo, que te sexualitute asko, en plan. Zer? La barrera del pedo, que da como, hori pasatzea. Es que barda bota eta goratu koltsa terran, a ver, ez? Osea. Me encanta chica. Hori eske da real, en plan, Oriana Martzoli esaten bere mutilari ateratzeo balkoira kaka egiteko. A ver. Ya está, Oriana Martzoli. Increíble, bai. Puzkerrak. Baina bez, korrokak dituela, como askoz normalizatuagoak. Bai, orokorran ala dugu nik uste. Baina puzkerra, me cuesta, Ni horrendik ez dago guztiz. Gainera, puzker batek ematen dizu informazioa unitz zure esten inguruan. Osea, balin baduzu usain bat arroltze usteldu batena, pues eske badago zerbait ez dago ongi, eta inbertzeio kaso. Total, bai. Eta kakak igual, Eta kakak igual, begiratu behar da, eske hau ere bai, ez? Begiratu behar da, nolako kakak indudan. Bai. Urrengoa, kontzertu batean zaude, zer nahiago guztu, abesti baten letra ahaztea, edo... Pasatzen zait konstantekin. Bai. Benetan zure abestiak. Bai. Eta nola konpotzen duzu? Pues, edo disimulatzen, asmatzen, edo... Eske disimulatzen dut. Bai. Divino. Wow. Bai. Ikasi dut disimulatzen superongi. Eta asmatzen duzu letran direkto. Bai, edo errepikatzen dut aurreko parteko, osea, zerbait, ez dakit, salbatzen dut edo bertzen eta azten izirriz eta ja. Ja, egin duzu nozioz mitiko en plan de, jendeak abesten dut. Eski inoiz dut espero jendeak kantatzea. Eski jendeak izan du abesten da, como... Ja, inoiz dut espero jendeak egotea kantatzen hori. Vale. Ez. Hori edo? Edo gaio bat edukitzea, rollo un gaio. Letrana. Letra. Bai. Errexagoa da ere ez. Bai, gaioa, ostras. Duintasunakin segitzeko da zaila, Oye, da divertigarria, niri me encanta. Da super divertigarria. Osea, super, baina, bueno. Vale, orain, eroskin zaude. Egin duzu kristoren kompra, baituzu goza pila bat, ja, como que badago bera pip, mitiko izula ja da moreik ematen. Bai.
zer nahiago duzu? Dirurik ez edukitzea, rollo, batean iritzea momentu eta ez duzu kartera, ez duzu dirua, incluso pasan duzu txartela, saldo insuficiente. Ja. Edo, bestalde, pilatzea, ari zarela lapurtzen zerbait eroskin. Rollo, zerbait superridi, en plan. Ez, diruarena. Bai. Ez dakit lapurtzen. Ez dakizu lapurtzen? Ez dakit lapurtzen. Ez primarken ez deus. Ez dakit. Hala. Osea, jartzen naiz, osea, egitanik gauza horietako ez dut balio. Pues tipiko igual aurretan eta hola, osea, txikia zarenean, en plan, lapurtu behar dugu berrabo, edo dena delakoa. Eta, ke ba, eske, ez dut balio, osea, hor dut, como neramaren boz hori erraten, ez duzu nahi zuri egitea ez egin bertzei ezakizeke. Ja. Ama, honek baitu ertz pila bat eta klase kontzientzia, no seke, pues erazte maldimozu merkadonan, ja me dirás. Ja. Baino, ezin dut jartzen super urduri, osa nik beti badut, kriston, eska aparte poliziari badiot, beldurra, da ridikuloa. Ez, da ridikuloa, baino, ez hori, baino en plan, igual galitzen haute, kotxeakin, eta nik badakit, ez duela deus egin, eta ez duela deus gainean, eta pues eske jartzen diz beti supertensa. Ni ere hor eta gainera morro baten dut, que imaginatu alkoholemia bat, eta gero buketzen, vale, muchas gracias, buenas noches. De verdad, como, muchas gracias. Ja. En plan, zergatik naiz horrelakoa. Claro. Eske kriston rabia ematen dit, eski gorrotu ditut gainera. Eta zer ingo zenuke, eroskin bat zaudet ez duzu dirurik. Pues erran, sentitzen dut, seguramente gelditu en blanco, eta erran, zegin barra dundu zu bueltatzea dena zagoen lekura. Ez, bale, aio. Eta jesta. Vale. Eta eskapo. Ja. Vale, orain, zaude show bat ikusten. Eta ateratzen zaituzte bolondres bezala. Dios. Zer nahiago duzu izatea showa? Magia show bat? Edo komedia crowdworking show bat? Magia. Bai. Hombre. Tu, baina imaginatu horoltzen en plan, yo que sé, te voy a hipnotizar, orain zara oio bat, no sé qué. Bueno, ya, es que... Bai, eraman zaitzake... Igual komedia, Eta saiatu gaizki usten atera nahuenari, ez? Bai. Hoi gustatu, bai, de repente reto. Zakit. Magia. Ja, eski. Osa, que como que hori gustatu dute da lo que sea, eta como que bai xokin eta no sé qué, eta... Ja. Ez que ongi egiten dute, berriz ere zuzen gaizki egiten dutenik ez deus. Baina... Ez da nere nitxoa, inondik inora. Eta gainera jarri dira como supermodan, heterosexualen inguru, eta artean en plan... Bai, daude modan, ustean zagoela superpasau. Pop, no sé qué, eta no sé cuánto. Ja, ustean zagoela pasau. No, pues egiten dute show oso handiak. Beti badago baten bat, pues Got Talent eta olako mobidetan beti badago baten bat, erraten dut, ostra, da pasada bat, berez. Bukatzeko, bauztu eventu garrantzitsu bat, izan kontzertu bat, izan alfomara gorri bat, izan zure bizitzan eventu garrantzitsu bat. Zer nahiago duzu? Pelukerira joatea, eta gendizu zerbait, ez duzuna gustoko, rollo. Dena moda pelukera. Pues zure ama egun horretan izan dugun txar bat. Eta utzi dizu, como super gaizki. Edo, iritsi zaizu luka, eta ez da espero zenuna, eta queda fatal. Nik uste pelukerikoa, ez? Porque beti konpontzen alduzu nola bait. Oi! Bai, nik uste du bai ez. Bai, ez, osea... Garbitzen duzu burua, lo que sea, eta egiten duzu zerbait. Bai, asmatzen duzu zerbait, rapatu behar baldin bada aldos, pues venga, rapada. Pues ya está. Ya te pega rapada, noiz baita, Egin zera montzu hierra rapatua? Alde bat, eta bola, bueno. Perfecta. Jurruera. Perfecta. Bai, hori bai. Pues hau izan da dena. Pues ongi. Ongi pasa duzu? Bai, pues ongi. Poste naiz. Pena ematen dit, nire. Pena ematen dit, porque itzen geratzake asko ez duzu. Ja, bueno. Krintxaren eta ridikula bat izatearen inguran. Bai. Bai, ez dut orokorrean, como ingo dugu azkeneko hausnarketa bat, edo ingo nik zune gozu gero zerbait egitu dena, vale. Perfecto. Auzolotxari beldurra galdu bar diogu. Izan bar gara asko zere ridikuloagoak aipatu duguna, bai. Askatzen gaituelako eta bar. Honek ez du esan nahi, auzolotxa sentitzea gaizki dagoenik. Claro. Porque beharrezkoa da eren nire ustez. Self-awareness punto bat iztedukitzea, beste pertsona baten auzolotxa kontsumitzea, inkluso gure plazerrerako. Baino beti jakinda, como que ez da zerbait txarra, ez da zerbait negatiboa, ez da zerbait como
tal. Osea, nire egun norbaitek cringe watching egitea nire edukiarekin, ezenez, jendeariz gustatzen nik esaten dugu. Bai. Explico? Bai. Orduan da, como, landu behar dugu asko lotxarekin dugun erlazioa, erlazio osasuntxu bat lortzea izan behar dugu, zaila da, edo zer gauzarekin bezala. Bai. Baina nire ustez, ridikula bat izan behar gara. Hori da nire ustez, hausnarketa, ridikulak izan behar gara, zentzu honenean. Bai, da, nik uste dut, alduntze prozesu baten parte, eta gainera nire uste lotxak galtzea dela, ere bai, beldurrak galtzea, eta modu bat, baduena zentzu handia ere bai, gure espazioak hartzearekin, eta izateakin pixka bat humanago, ez? Iduri dela gezurra batzutan gizakiak garenik, ez? Total. Eta, bai. Ba, listo, bizan da dena, joan zaitezke ja nahi bauzu. Vale. Ale, agur, cariño. Agur. Bueno, Karis, entzun duzu, ridikula batzuk izan behar zarete, eta horrek askatuko zaituzte de las garras de la sociedad. Eta honi buruz, gehiago jakine baduzue, ez dakizte gomendio kultural egin. Ez da gomendio kultural bakarra, da ente bat, da divine, munduko pertsonarik ridikuloena, munduko pertsonarik zoragarriena. Eta ikusi, entzun bere musika, YouTuber, I'm so beautiful, you think you're a man but you're only a boy, dena perfecto. Ikusi bere pelikulak, Pink Flamingos, klasikoa mundu guztiak ikusi du, baina beste asko, Cosas de hembras, Hairspray, Poliester, dena perfecto, izan divine bezala, izan ridikulak, sinistu zeben buruetan, eta bizi delusioan.